Diskurtso politikoa humanizatu behar du. Marketing politiko hori gabe. Gezurrik gabe. Bultik gabe. Zenbat eta handiagoa izan herritaren parte hartzea, orduan eta populismo gutxiago. Zenbat eta komunitate gehiago, orduan eta demokrazia gehiago. Politikak herritarren benetako arazoa konpondu ditzaken eta konpondu behar dituen konfiantza berreskuratu behar da. Herritarren zerrenda gero eta eragin handiagoa izango dute hauteskunde prozesuetan. Demokrazia gehiago. Politika jendearen bizitzan izan dituen lorpenak ondo komunikatzen ez badira, politikak garrantzia galduko du jendearentzat. Benetako arazoa demokrazia gehiago.